Kaixo eta arratsalde on dizuela ikusentzule guztioi. Gaur ere hemen gera San Fermin torneoko bigarren jardunaldian lautardiko modalidadean. Bi protagonistak berotzen jada. Gaurko jaialdi hontan bi partido izango ditugu. Aurreneko partidan pantailan dituzuen bi pilotariak, gorriz Ainhoa Ruiz de Infante eta urdinez Leire Galeano, eta bigarren partidan gorriz Maili Barrokal eta urdinez Iera Iturriaga izango dira. Jada lehenengo partiduko pilotariak prest izango ditugu, momentutik bestera hasteko. Beroketa lanak ondo egin dute. Eta esan beharra dago, barrun bero egiten duela eta beroketa lanetan nahiko berotuko ziela. Laizter aurkezpenarekin hasiko gara, jada prest ditugu. Ainhoa otxandatik dator, behin baino gehiagotan ikusi dugu lautardiko modalidade hontan, ondo moldatzen den pilotaria, hor aurreko joku horretan. Eta aldiz Leire Galeano, atzelaria, ezkertia, eta gutxiago ikusi dugu lautardiko modalidade honetan, baina nola moldatzen den gaurko honetan, eta partidu polit bat espero dugu, bakoitza bere ematen duen eta hala eskaintzen duten. Jada prest aurkezpenerako. Paila lanetan Maite Ruz de Larramendi izango dugu. Eta txapak urdin. Leire atzelaria izanik sakerako beste konfiantza bat eukiko du. Ainhoak sakez asko ondo moldatzen den pilotaria eta asko sakatzen du askotan, mina handia egiten du eta Leirek zemoz moldatzean sakean. Markagailuarekin arazo txikin bat dugu martxan jartzeko. Momentutu bestera jartzen den. Esan behar dugu, lehenengo partidako garaileak jada aurkaria prest duela, Leire Oskoz du. Aurreko astean partida irabazita, Amaia Arrastearen kontra partidu oso on batein da Aixe irabazi zuen. Eta aspaldian lautardian konfiantza beterik eta oso ondo ikusi dugu Oskoz, Leire Oskoz, eta partidu honetatik zein ateratzen den semifinal hortara Leire Oskozen kontra. Jada Leire badoa sakera, kontra kantxatik bueltan, ezkertia izanik bere sake atatzeko modua. Zabalera Leirek, bildu Ainhoak. Motxean, dejada Leirek eta zarera politia dejada Leiren partetik. Zabalera horna atzaka atea Ainhoa eta oain
motxantzen gelditzu da, baina bikain molda da hor, dejada hortan nahin leire, eta tanto politia, bat eta huts, leiren alde. Beste sake bat, txostak, baina jaso Ainoak, leirek baztartuta jaso, Ainoa zabalea, eskubiz bildu leirek, Ainoak zabalea, sotamanoz erantzun, motxean dejada, beste dejada bat leirek, bipareta Ainoak, leire iritsi da, baztartuta Ainoak, bipareta leirek, eta dejada kontraerasoan Ainoak, eta beste tanto poli bat, mugitua oso, eta ikustea bi protagonistak hankaz bizkor. Peroketak ondo lan ona egin da, bete-beten sartuta pelota partidan. Banakoa markagailun, eta ikusi dugu Ainoa nola sartzen den sakeakin, sake luzea tatzeu askotan, mina handia egitegu saketik normalian, ea zemuz mondatzen agontan. Arro leirek erantzun, Ainoak aukera, dejada txokoa, txosta inez, tanto. Saketzaile erantzun du oaingontan leirek, baina oain bukatzen sondo asmo du Ainoak. Hortxe Ainoa sakea. Motxien azpitik, jaso leirek. Zabalea, luze, jaso leirek. Zabaleo, eskubiz leirek bildu, Ainoak ezkerrez zabaldu, atzea, beste eraso bat atzea, bueltan leirek oso ondo, bipareta Ainoak, ailatu leirek, aukerako Ainoak, atzea, eta orain gontan ja pasa egin du leire eta hirugarren tantu Ainoantzako, nekagarria tanto hau leirentzako asko moitu doa, defensa bikain erakutsi du, baina bukaeran ja zabalien era esan da zehola leire atzea bota du Ainoak eta tanto ona, beste tanto on bat, bilen partetik. Sake ona, luze baztartetik, jaso leirek, ezkertu zabalea, jaso leirek, luze azpitik, eta hoi pasa egin du, ondo moztuta gurutzatuta, Ainoan jokalde hori, eta aurrien harrapadu leire eta pasa egin du azkenien. Oso ondo guratzutatu da, eta bikain jokaldi hortan Ainoa, laugarren tontua lortuz, 4-1 momentuz gorriek aurretik. Eta ikustea saketik erasaten nahi zehola, sakea bikain erantzuten nahi da leire, baino urrengo pelotazu aukeran tortze zaio Ainoai, eta alde batetik behazta dabil, bikain. Oso ondo leirek hor aukerakue sakian bueltan baztartu intzaio Ainoai, eta hor aukera eukidunien lautik, dejada bikaina zabalea, oso ondo moldatzea dejadakin leire, eta gaurko hontan ja bigarrena badu, bat txokuen hasierako tantua, eta oain bere bigarrena, partidu politia ikusten nahi ga, moitue, baina ondo jokautako tantuk, eta oso ondo bi protagonistak.
Ordua kontrakantxatik sakea leire. Sake ona bazartuz. Erantzun ez, eta iritsi Ainoan pilotaka doi frontisea, sakez eindako aurrenekoa leirentzako. Beste sake bat, leirek. Hau motzagoaz, eskubiz jartzeko aukera bazartu Ainoak. Pikan leirek atzea. Ainoak aukeran zabalduz, atzea, bildu. Leirek eskubiz. Ainoak dejada txokoa. Leire iritsita zabalea. Atzea luze Ainoak. Eta hor lauterdia ez dakit hor larri xamar bat zen, ez dakit. Ze esan duen epaileak aurretik esango nuke zela, baina markagailua orain aldatu dute, falta eman du epaileak guri pantailan ez du ondo ikusi, baina epaileak lauterdia pasaindula esan du, launakua eta leireren sakea berriz ere. Sakea bazartuta, Ainoa ezkerrez. Aldatu aukera leirek, beste dejada bikaina eta bosgarrena leirentzako. Oso ondo moldatzen nahi da horra aurrien harrapatzen nien leire dejada horiekin, mina ondo jaiten nahi da, asmatzen. Eta bueno, partidu politia ikusten nahi ga, bukaera onakin. Eta hortxe beste sake bat eiteko prest leire galeno. Hau sake motzaua, eskubiz jarri da, baina leku gutxi xamar geldiu zaio Ainoai eta hor ezin izen du txapagainen jarri pelotaka da hoi, beste sake bat leirentzako, bigarren sakea da, eta seigarren tantua leirentzako, atzetik izan dugu lau eta bi, eta azkenengo lau tanto hauek leirentzako izan dira, eta bi tanto zaurretik jarri da. Sake motza, erantzun Ainoak bazartuz, eta hor ez du karri txapagaina pelotaka da hoi leirek, eta bosgarren Ainoantzako. Sake oso motza izan da, esan, baina eskubiz hartzeko aukera eduki du Ainoak. Eta beste pelotaka da luze, azpitik emandako horrekin ezin izin du. Bueltago, leirek. 5 eta 6, momentuz leire aurretik. Eta guain berriz aukera Ainoak saki hartu eta lehen saki hartu duen mina indu. Eta ikusiko dugu guain nola hastean berriz. Sakia zabalea naita, eskubiz ondo leirek, aukerako Ainoa, dejada eta beste tanto bat, seinakua. Harrapatu ala bai batak eta bai bestiak aurrien dejadakin tantoila da polilla egiten nahi die. Eta ikusten nahi partidantzier Ainoak eskubile, leiren eskubile bilatzen nahi dela behin goietan, ezkertiarra izanik, baina arte oso ondo moldau da. Leirek ez du utxein bate, eta bueno, konfiantzari beste sake bat zabalea, luze hau eta luze egi. Pasa. Beste aukera bat eukiko bigarren sakea. Eta berriz
aurreko sakeen bezalaxe, Zabaletik Zabalea atea du. Eta guain, sake honekin noa atatzen. Hau guruzatuta, txosta bilatuz, jaso Leirek, Zabalea jaso Leirek, pelotaka luze, lotik jaso Leirek justu, Zabalea, txapa. Asko da bilatzen hor Zabal hori Ainoak, eta hor aukera etorri zaionen hor oso azpitik hartu du, behartu xamar ailatu da pelotaka da horta eta txapara juntzaio. 7 eta 6 Leire aurretik, eta berriz Leirek sakia izango, oain arte bi sake sartu ditu, bai joa berriz. Erdia, eskubiz Leirek, aukera Ainoak, luze, sotamanoz Leirek, Ainoak Zabalea, ez Zabalegi, falta izan da, Zabalea bota duen pelotaka da hoi Ainoan partetik, eta 8. Leirentzako. Gusten nahi gapa utxe egite gutxi momentuz partidan ziar, eta egin ditun azkenengo bi hauek izan die Ainoan partetik. Erasuan bileke, eta hortxe. Leire sakea, bazartuz, baina eskubiz jartzeko aukera, luze Ainoak, bestek pelota gabe luze. Ainoak tejada, eta hor bai harrapau du Leire eta beste tanto bat, erdi-erdia indako dejada izen da, baina hor pausua ezkerra inda zeuken da harrapa bindu 7. Ainoantzako. Eta berriz sake berreskura du. Aia, sake atatzen, sake moitzen nahi da, motz luze, Zabalea. Sake gurutzuta paretaldea, ekarri Leire gozo ondo. Bipareta, ez da ondo gorri, hor, bipareta ez da asko izabaldu, baina hor. Mutxantzin, geldiu zaioan Leireik 8. Ainoantzako, 8. Ez die tanto oso luzie, baina bai batzuk oso moituk izan die. Azkenen gauen naiz da oso luzik izatzen, barron bero iteutan, nik ustez ondo behotuta haiko hiela bi pilotariek. Partidu ontziar erasango segurun ez otabia guendik luze da. Ainoak Zabalean aita bildu beste jokaldi bat Ainoak, eta horre ez da iritsi. Hemen hor ondo zabaldutako pelotaka da zan Ainoan partetik, baina Leire defensa bikaina jakusten nahi da, partidun ziar, baina urrengo pelotaka da ja. Txokoa bota du Ainoak eta ezin du iritsi Leirek. 9 eta 8 tanto baten aldiekin Ainoa momentuz oain aurretik jarri da. Eta beste sake bat Ainoantzako. Sake luze bazartuz, bikain Leirek aukerako azun ezkerrez txokuan usteko erabaki hartu du, baina txapapea juntzaio eta beste tantu bat Leirentzako, Ainoan utxeite horrekin, eta 9. Partidu parekatu ikusten nahi geha.
Eta ez da ikusten, momentuz batak bestie hausteunik eta pare-pareko partidu ikusten nahi. Leirek, beste sake bat. Luze bazartuta, pareta ikututa, ezkerrez jarri da Ainoa, zabalduz. Tejada zabalea, Leirek, baino oso zabalduta zeon behar eta hor zailezan ezkerrez jarrita gaina hankakile eskubiko arrastun gainontzitun eta naizta efektu eman dion oso zabalea juntzaio Tejada hori. 10-9 Ainoantzako, tanto hori eta beste sake bat Ainoa momentuz atxeden aldik ez du hartu, ondo dauden seinale izango da, ez duela berrik sentitzen. Luze azpitik ekarri Leirek, zabaldu Ainoak, eskubiz Leirek ekarri, Ainoak aukeraz, Tejada txokoa, eta hor bai. Askotan egiten nahi da jokaldilea da, hor ezkerrez jarri eta eskubira zabalduz behartzen nahi da horrain Leire, eta Leire nahiz da ondo erantzuten nahi dan defentsan, ba hurrengo pelotaka da aukerako etortze zaio eta hor miniten nahi da. Bi tantunaldie Ainoantzako, eta sakie berriz Ainoan. Sakie luze, erantzun Leire bikainak, aukeran zabalea Tejada, eta hor naizta jatu den, behartu xamarra jatu da, eta hor ezin izin du pelota okadoi bildu. Eta ikusten nahi gana hoi Ainoak etxetik ondo ikasita ekarri gula Leiren eskubioi bilatzea. Ila tanto hori ikusten nahi eskubi bilatzen nahi dela. Eta nahiza ondo modatzen nahi den, ba, behartzen nahi da eta miniten nahi zaio. 12 3 aldia momentu honetan Ainoan alde, eta sakia berrize, hau motzaue, ekarri Leirek, Ainoak aukera, bipareta ona, Leirek ailatuta jaso, zabaldu Leirek jaso, bai ailatu da, txokote txokoa, eta hor bai 13 Ainoantzako, beste tanto on bat, ez? Ondo moitutako tantuak Ainoan aldetik, eta hor deskantzue eskaudue Urdinek. Lehen izan du 4 tantonaldi eta partidua ekartzeko aina izen da Leire, eta momentu honetan naizta 4 tantonaldi euki, ba, bueno, partidu aurrera dihue. Ja, berotasun ere geixo izango gue, ondo berotuta ongoie, neki ere bai. Da, ja, botilero nahorkuk aitzen nahi dira bakoitza bere aldetik, eta zer mozak iteien berriz partidui. Hasieran aukera geixo eukidu igual Leireke erasoako, baina aspaldien defentsa lanetan gehioa da, asko bertzen nahi da Ainoa Leire, eta
defensan artean bakarrik zaile da partidua aurreak hartzea, baina ondoengo tanto hauetan zemos ikuste du. Sake bat, aukeran Ainoak zabaldu, Leirek ekarri, Ainoa dejada txokotik, eta bikain hor dejada eta asko bazartu da pelota hoi, eta naiz da Leire hortzion ezin izin du. Ekarri, 14garrena Ainoantzako, guantxe partiduko aldeik handina, 14 Ainoan alde, eta guantxe izan barrauke reakzio pixkat txiki bat Leirek, ia tanto bat lortzen. Zabalea motz-motzien, baina Leirek bikain erantzun dio sake horri, luze oain gontan Ainoak, ekarri Leirek, aukerako Ainoak zabaldu, eta hor bai minit handi egiten nahi hor aurre-aurren harrapatzen nien ondo zabaltzen nahi da Ainoa ezkerrakin, eta hor bikain bila du utxune hoi zabalien, eta 15garrena Ainoantzako. Beste sake bat, Ainoak asko aldatzen nahi da sakie, nahiz eta danak erantzun ditun Leirek behartu ditu, eta hor aukerakoa jaso Leirek, aukera berriz Ainoak, Zabalea luze txokuen, ekarri Leirek, boleaz Zabalea, ekarri ez, kontraerasuan Zabalea deja daite junda hor, boleaz ondo utzi du Ainoak, baina ikusi indio Leire zuzenean junda, eta hor Zabalea deja daite junda, eta ez zaio txapagaina aldatu pelotaka da hoi, eta 16garrena Ainoantzako. Eta aukera dokenen saia berra doke, Ainoa hoi Leirek, ikusta Ainoa minitetan zaio, eta bere aukeratxuk aprobetxa berra dauzke, eta guain gontan saiatu da, zaio batea, baina urruna berriz saiatu berra doke. Jaso Leirek sake hoi, Ainoak aukerakoa, dejada txokuen, beste dejada Leirek, eta hor bai. Ez dakit jasotza bakarrik etorri den Ainoa, ego zabaltzea jundan horre, bintzat, txapapea juntzaio pelotaka da hoi, eta guain. Behartuta jau da pelotaka da horta Leire, baino dejada hona utzi du, eta 10garrena Leirentzako, berriz sakia berreskurau du, eta zemos moldatzean sake honekin. Luze bazartuz, Ainoak ekarri, ez da iritsi pelota hoi txapagaina, 3garren sakie Leirentzako, esan deu Ainoa sakatzaile ona dela, ondo moldatzeala, baina momentuz ez du zuzenean lortu sakeiken Ainoak, eta Leire galdiz 3 sake lortu ditu. Eta 16 eta 11 sakia Leirek. Beste sake bat bazartuz, ezkerrez Ainoak, ez da iritsi pelotaka da oire txapagaina, beste sake bat, Leiren partetik. Eta hortxe, batek min gehiago egiteala esan dugu, baina erantzuten sake zaila asko egiten nahi da, Leire, atzela jere bada eskerra, eta hor ondo moldatzea dana sake erantzuten, eta litz naiz da gutxitan saka hau Leirek normalean,
zuzeneko sake gehiago sartzen nahi da, beste sake bat leirentzako, 5. Eta azkenengo 3 tantuk lortuz, 13 eta 16 Ainhoa aurretik. Momentuz, baino 3 tantun aldea iritsi da. Hortxe sake batzuk hartu eta Leirek Ainhoa deskonfiantza eraiten aizeiola emateu, jada 3 sake segidan sartu izko, eta lautardien binagakuen sake importante izita, baina lautardiko nare gehiago. Eta saki dugunak asko esan nahi du, eta 3 tantuko aldia sakik beha du Leirek, eta ia beste sake batekin nola ekite jon. Sake erdia eskubiz erantzuteko aukera Ainhoak, Leirek txokoa zabaldu Ainhoak, ezkerrez Leirek. Jada atzea Ainhoak, arrotuz atzea Leirek. Dejada botatzen saiatu da hor, baino indar gutxi xamar eman dio, eta oso motz geldiu zaio. Dejada saiakera hori Leirei. 17. Ainhoa antzako, 4 tantun aldia berriz bere alde, eta sakie berriz berreskurauta. Gustu hartu izango Ainhoak Leiren utxeite hoi. Sakea luze, ez du erantzute geuki hor Leirek. Sake ona, luze azpi-azpitik atatako, eta 6 azpi-azpitik nahiz saiatu da horra Ainhoa, Leire ezin izin du txapa gainean jarri. 18. Ainhoa antzako, 5 tantun aldien momentu hontan, eta partiden bukaera aldea iristen aidea ja, garrantzitsua tantu hau Leirentzako. Beste sake txar bat, ekarri Leirek bikain arrotuz, Ainhoak aukeran zabalea, luze, ekarri Leirek eskubiz, Ainhoak zabalea dejada, eta hor bai aurrena behertu zabalea luze, eta aurrengo pelotaka da bikain zabalea du. Dejada oso ona, eta 19. Ainhoa antzako. 19 eta 13, 6 tantun aldie, 3 tantun faltan alde politia da. Naiz eta lauterdin bueltak haundik izatean, bueno, alde politia da. Sake onai erantzun dio Leire, dejada txokoa, eta horrez eta iritsi Leire. Saketin nahiz eta zuzenien ez diten egiten nahi aukerako pelotak hartzen nahi da hor Ainhoa eta asmatzen. Ja nekien erain ere bai, zeran hobeto iristezan baita Leire dejada baita, baina bero handile egiteu frontoien aseran esan duen bezala, eta partidu aurra dejula ja nekien erainak izango die, aseran bezala zaila da moitzie, mugimendutan erasan eitea, eta
beste atsedenaldi bat eskau due galeanotarrak. Eta ia, beste takadatxo bat egiteko aukera dauken, lehenoko deskantzun segidan izan dugu alako errezedo bat leirek eta berriz horren esperantza izango gue. Momentu enten zazpi tantun aldi deu, gorreien alde momentun. Eta ia. Berriz jaiki da leire. Botileron gomendioak egiteko aukera dauken. Tantotxo hause beharko luke momentu honetan bi tantun faltan daulako Ainoa eta handik sake luze bat, seitik jasol zabalea Ainoak, eta hor naiz eta jaudan oso bertu eta jauda eta eskubiz ezin izin du hor txapagainen jarri leirek, oain oso ondo ezkertziar horrekin zabaldutako pelota. Eta 21 garrena Ainoantzako, 21 eta 13 momentu honetan, azkenengo sakie pasaik ezien Ainoantzako. Eta sake luzie, azpi-azpitik, jaso leirek. Ainoak aukerak, mos-motxien beste aukera bat Ainoak, zabaldu, eta naiz da jaso duen frontisea zabaleko arrastuen kanpoa junda, eta 22 garrena Ainoantzako izen da, 22-13 Ainoan alde. Eta azkenien alde politiekin irabazi du Ainoak, hasiera oso berdindu ikusi dugu, bi pelotaiak alkarri mininez, tanto oso politiek ikusi ditugu, eta gero saketik minein du zuzenin espaldimare Ainoak eta eragina eduki du aukerako pelota horietan oso ondo moitu dulako Ainoak. Eta bueno, jada final erditako txartela lortuta Ainoa. Leire Oskotzen kontra izangoa, datorren hastien semifinalen. Leire Oskoz gorri izango dugu, Ainoa urdin, aurreneko finalerdioik ja badazkiu zein dien. Eta bueno, ia protagonistak zer dioen. Eskerrik asko. Mikroe. Zorionak Ainoa. Eskerrik asko. Bueno, partidu hasieran ikusi dugu, partidu oso irikile, alkarri mininez batek eta bestiek hor aurrien asmatuz, baina geho sakien nahiz eta zuzenien ez dituzun asko egin asma bindezu eta minin dezula partidun ziar. Bai, errespetuan diega zetorrina, esalde batetik frontoian gatik, azkenean labriten gitzitan nik jokatu dugu eta exigentea da, ez? Berotzen botea ziren ona, gero ezkerpareta gazor ezin nintzen kolokau, eta gero ja leiraz nahiz da atzelari izen, hori, eske
sake bat edo bakarrik sartu dutzet, da, bueno, bera eskerti izen da, bueno, nik eskumara atakau behar nautzen, gero nire aukerak aukitzeko. Eta bueno, posik nau, hori, apurke sentsazioak hartu dodaz, gauza asko dauz hobetzeko, baina, bueno, gustora partidua ataratearren. Ikustea zeratik etxetik ondo ikasita ekarrizula gaur Leiren eskubile asko bilaudezu, eta naizta zuzenien igual bukaera alda gehiago asmatu bertu asko indetzula hor, eta gero hurrengo pelotaka da aukerako ditan ja bukaura erreso indetzula. Bai, azken finen eskerrera botako banautzen berak asmatzen badau, aldotxu bota dejadak, berak partidu honetan indauen moduen, edo nire atzera bota, eta orduen ja hor bani egongo nintzen bere atzetik, orduen argi nauen lehenengo eskumara mobidu behar nautzela, gero nire aukerak ikusteko. Eta posik etxeko lanak indo da zelako. Final erditan jada bakizu zein dezun aurkari, Leire Oskoz izango duzu datorren hastien zai. Azken aldeien, lautardien oso ondo moldatzen nahi dana, eta konfiantzaz bete eta ikuste deu. Ze partidu espero duzu? Oso gogorra, oso ondo dabil, bertso pelotatik. Hor ikusi ginen bere modalitate igual momentu honetan onduen moldatzen dana hori lauterdi edala. Baina, partide gogorra izango da, igual berak igual aukera gehiagokin aldauz, ez da geni, berari gauzek gatz alegin dukanaz jartzen, eta aber nire bebai ataratzen bauten. Gaurko ebentzat zorionak eta ea horrengo hasteko partidu horren zai gelditzea. Eskerrik asko. Leire, ezin izin da azkenien partidoi aurreatea, baina ikusi zaitegu, aseratik oso zahartuta partidun, mininez hainoai. Eta hortxe ontzatea aseran ez, pare-parien, eta asmatzen. Baina geho, Ainoak hor eskubioi asko bilau dizu, eta saketik naizta ez zuzenien lortu mina indizu urrengo pelotaka dago aukerak etorri zaizko eta ondo ikasita zeuken. Bai, nik uste hor hasiera nahiko parekauta jungala, han saiatu nahiz batez ere jaiakin min pixkatitzen, gero sakia lortu da benean mina ondixo indoz txakiakin, gero ondo asmau rematatzen taula eta nahiko ala nekiote defenditzen. Eta hori, asko zabaldu ez, eta horre bastante minindoz, eta horre bastante nik uste dut horregun pixka partidu ez, ekixen eskuma bota eta min asko ingoz oztala, eta gero saketan mindarrakin eta nahiko min indoz. Eta hori, nik pixkat ez dute aukeriok idote matzutan pixkat geixoki aurreratu nahi zela, eta horre ez dutela asko asma besta, baina bestela posikindako tanto batzukin, eta nahizta ez irabazi, ez dut uste partido txarra bezin dutenik, hasi que guztua. Ez, partido politia ikusi dugu izan, bukotako tantuak izan dira gehienak, bukaeran geixo bertuta bero eragiteu eta eragin gehiago izan du, baita, portedun bukaera, baina defensan bikain ikusi zaiteu eta erasuen ondo asmatu duzu, eta guztua ongea behira eta partidu ona joko eta Leire. Bai, beldu ganekoan horre adere banak asemo esmoltako nintzen, eta bero sakiak baina, ez dute sakia, ez da iztia oso honak izan, baina iztia hola txarrak bez izen, eta nik uste nik eskerra bota bine bala, eta berez hasierako tante horretan mitzete ikusitza nahiko parekauta jungala, guztua, tanto batzeko asmau ditu bisok, gero Ainoak bukaeran gehiago asmau ditu, eta horrekin lortu da irabaztea. Leire, aurtengo San Fermineko lautardiko hau hemen bukatzen zaitu zuretzako, baina oandikan binakako hor dago eta horren zai gelditzea zure aldetik. Bai, banakako aia ez daukat, baina binakako naber rontxe Silomouzko txapelketea etxen duen, naber partido politxe ertetzen duen eta irabaztea lortzen duen. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Bai, eskerrik asko.
Bigarren partiduko protagonistak beroketan lanetan ari zaizkigu. Alde batetik Gorriz Maili Barrokaldeu, Bergarako aurrelaria. Lautardian behin baino gehiagotan ikusi deu, oso moldatzean pilotaria, sakez mina handia iteu. Eta arnasa luzeko pilotaria dugu Maili, partidu gortu eiteitu askotan, eta hortiken emaitzek asko lortu ditu pelota luze ibiltzen pilotaria normalien, eta aurka berriz Iara Iturriaga, Leitzarra, eta bi aurrelariek izeniz desberdinek. Esango ditugu ezaugarri desberdinek diela. Sakez, ez da hain luzea, igual Maili bezalako luzea, baina sakez asmatzen nien paretoi bilatzen miniteu Ierake, eta geho ondoren jokaldi egin zalie, eta aurkariek moitu azteitu normalien. Bi aurrelari hauek alkarren kontra lautardien ez dut uste beina jokau duenik, eta izango da aurreneko aldeia. Eta ia, zemuzko partida eskantzen diun partidu gorra espero deu. Bi pelotari gorra dialako, bukera arte etxitze ez duen pilotarik. Eta gaur kontane, ia zenek euste joan gehiago. Bero horeiteu, horrek erasango baita, partidu gortze baldima. Eta sakiek importantzia ondia eukiko aurreneko partidun erain eukidu, eta bigarren gontane zer esan eukiko segurrenik, ondona asmatzeunak urrengo pelotaka da aukerako dunen miniteko. Laiste izango ia momentu atitu bestea pelotarik prest partidu ekiteko, eta Laister izango da gure bueltan. Prest daudela esan dute bi pilotariak partidu ekiteko, aurkezpenerako Laister izango diteu. Aurreko partida bezala Maite Ruiz de Larramendi izango dugu epaile lanetan. Eta hortxe bi protagonistak epaile egin batea aurkezpenera. Hortxe euren agurra, bosteko epaile eta txamponak urdin. Aurreko partidu bezalaxe, oain gontane urdin. Ea, ze pelota aukeratzen Ierak,
Hortxe Magik eskutan pelota. Partidu ekiteko prest. Hortxe, alkarri bostekoa eta Ieras sakea. Urduritasunak izango dira baita, Magik uste du oso aktibo dola. Txalo artean hortxe doa leire, Iera. Sake luzea, ezkerrez, ekarri Magik. Luze Ierak. Arro, beste emeste Magik. Hortxe bazartuz luze, ekarri Magik. Iera eskubiz luze. Magik ezkerrez atzeatzetik. Ekarri, justu alau da, dejada Ierak. Aiatu Magik beste aukera bat. Iera, Magik zabalea. Ieran dejada hoi kontraera zuen eta tanto ona bilen aldetik. Aurrena pelota luze ibili du bilek eta gero bukaeran hor batak eta bestik dejada. Beste dejadatekin erantzunez, zabaldutako pelota hoi Ierak ondo iritsi da Magik eta zabaletik zabalea tanto Magin alde. Magik sakea. Luze baino eskubiz erantzuteko aukera zabalea Magik, erantzun luze Ierak. Arro, bazartuz Magik, lekuik gabe gelditu da, ekarri. Magik aukera, luze atzea bizi, ekarri Ierak. Justu, dejada, ailaben da Ierak, biparetakin kontraera zuen. Txokoa jonda Magik zuzenien, eta hor Ierak defentsa jondan pelotaka da hoi, biparetago einez, tanto bere alde banakua dakau markagailun. Beste sake bat Ierantzako. Sake luze bazartuz, jaso Magik. Ierak aukera. Oztu luze. Ierak luze. Bazartuz. Karri Magik. Ierak, luze. Bostetik ekarri Magik ezkarrez. Aukera Ierak, luze. Dejada Ierak, aiatu da Magik, bipareta, eta hor bai asmatu du Magik biparetako indartsua bizile. Eta hor ezin izin du ezarrein Ierak, hor. Dejada, arrosa marra atea zaio eta hor Magik zuzenien junda eta erasuan biparetako horrekin, bigarrena, bita bat, Magik aurretik. Sakia, azpi-azpitik txosta erainez, eta tanto zuzenean Magientzako, lehenengo tantua sakez Magitzat. Ikusi da asko sartzen naizela eta txosta egin diot hor ezin izan du eskui sartura egin Ierak. Beste sake baten bila Magik.
Sake azpi-azpiti, motz-motxien, baztartu egin da pelota hori, sake zitala eta du hau oso motz, baino hiruko arrastua pasa du, eta paretan asko sartu da pelota hori, azpitik indarra handizik joan, eta ezin izin du hori txapagainen jarraierak, 4-1 Maien alde. Bigarren sakie, Maiek, eta lehen esan dugu sakez ondo moldatzen pelotaia dela Maili asko aldatzeu, eta oain ikustea. Maiek aukeran dejada, Zabalea hierak, Maili ailatuta luze atzea, hierak luze. Arro Maiek erantzun, beste pelotaka luze bat hierak, Maiek txokoa motzien, Maiek bipareta, saiakera, baina hor txapapea juntzaio, oso azpitik hartu du, eta ez du hor txapagainen jarri. Maien utxaitiekin bigarren tantue hierantzako, 4-2, Maile aurretik, baina sakia hieran alde. Ordea sakea hiera, luze pareta bilatuz, ekarri Maiek, luze hierak, ezkerra ezpikai Maili, luze ezkerra bilatuz, esku bizkarri da Zabaldu hierak, aiatu Maili, baino ez da iritsi pelotaka da hoi txapapea juntzaio. Hemen labriten benbeino goitan aiatze duena ondo iritsi dela emateula, baino azkeneko pausotxo hori falta izan zaio Mailiri txapagainen jartzeko, azkeneko momentu hor gerrilla sartu berrizitea hemen askotan uste baino motxo geditzalako, eta guain 3. tantua lortuz hierak, beste sake bat, ten bila. Luze aztarra bilauz, erantzun Maiek, sanke erantzuten oso ondai da Maili. Aukerako hierak, luze pareta bilatuz, ez da iritsi pelotakadoi txapagaina. Azpitik eman azetorren pelotakadoi, pixkanen paretan sartzen junta, eta azkenen Maiek nahiz eta saiatu doan pelotoi arrotzen, ez da berraine indarrekin jun txapagainen izateko, eta launakoe momentu honetan partidua. Sake luzie baztartu, eta sake ona, asko luzau du, eta baztartuta hor oso sake ona, 6 azpi-azpitik erantzun berri izan du, eta ezin izan du. Sake horri erantzun Maiek, 5. erantzako. 4-1 aurretik izan dugu Maili, baina hor sake hori hartu dunetik, buelta matea. Eta hori da, momentu honetan, hierra tanto batez aurretik dugu. Aukerako Maientzako, Zabalea jokaldile oso ondo moldatzena da, hor miniteu askotan zabalduz erdi-erditik indarra ondilekin emate diolako, baina ez du ondo neurtu eta txapapea juntzaio pelotaka doi Mailiri, 6-4 hieran alde. Eta sakeen bila berriz hiera.
Bote irein da motx-motxien. Txapaina justu-justu, beste justu-justu hieraket, eta hor ez da jau hiera lurrientze hola maili zuzenik junta, baino altu muguen saiatu da, baina ez da iritsi pelotaka da. Horta oso bertuta jondata, beste tanto bat, hor pelotaka da zaila ekarri du hierak, justu ailadalako mailin pelotaka da hoi txapagainea, eta zailak itzate horiek askotan txapagainen jartzeko, adizion da justu baino beak txapagainen jarri du, hierak eta beste tantu bat hierantzako 7 eta 4 aurretik, eta beste sake txar bat, erantzun mailik, atza hierak, airez erantzun, baino ez, eta pelotaka da hoi. Txapagainen zen, eta 8. hierantzako, eten aldile eskaudu mailik. Hor, takadatxua izai joiten hiera, esan 4 tapat galtzetik 8 eta 4 irabaztea pasadala, eta ondo eskautako deskantzua mailentzako. Hortxe maili bere burua kontzentrauta bi protagonistak eseiren gabe, zutik, zentrauta bakoitze berian, eta mailik nik ustet nekien eraine baino hieran takada hoi mozteko eskaudula deskantzu hoi, zazpitantoko takadatxo hoi izan dulako hierak, eta ea mozteko aukera duen mailik beste sake bat hierantzako. Luze bazartuz, ekarri mailik, aukeran hierak atzea, bizi, ekarri mailik, beste aukera bat hierak, atzea, botiboleaz erantzun mailik, atzea bizi bazartuz, ekarri mailik ezkerrez, aukeran ezkerrez hierak, zabaldu, aukera mailintzako, bildu hierak dejada txokoa, aiau da mailik eta kontraerasuan dejada saiarakera oso ona, baino txapara juntzaio eta beste tantu bat hierantzako, 9 eta 4, 5 tantuko aldetxue, partidun izindan aldeik haundina momentuz, eta hortxe ikustea saiakera izan du mailik, baino azkenengo saiakeratan txapakin izan ditu tanto horiek bukatzeko saiakera horiek, eta aldiz hierak gehixo aspatzen nahi da hor, min gehiago iten nahi da, eta beste tanto bat sakez hierantzako. Hortxe mailik konfiantza hoxe mantendu berrauke bere burungan, min iten nahi zaio hiera, baino jokalditan utxaite horiekin konfiantza hoi ez duen galtzen da mantentzean partidu nuendik sartuta zentrauta, 6 tantuko aldie dauke momentu honetan hierak, eta utxaite gabe aida, eta aldiz mailik utxaite bat beste izan ditu, eta min gehiago egiten nahi zaio alde horretik hiera. Aukerako mailik moztu oso ondo zabalea, ekarri hierak, pelota zaile, beste aukera bat, baino beste txapa. Oain mailin aldetik, txapa gaineko bikaine, izan da hor moztuta, baino pelotaka da
oso zaila ekarri du hor defensatik hierak, eta hurrengo saiakera erasuen txapara juntzaio Mailiri, pena, beste saiakera bat izan dulako, baina txapakin baitu ja 3 bat, eta hortxe, 11garrena hierantzako. Beste sake luze bat, ekarri Mailik, aukeran hierak, 2 paretako, eta hor bai, preso harrapau du. Txoko aldetik Maili eta oso ondo ikusitako jokaldeia hieran aldetik, 2 pareta oso ondo botata, eta 12garrena hierantzako. Botiel hauen sakea. Osta eritxi, atzea hierak, eta hor nik uste konfiantza pixkat galduta da bilena Maili momentu enten. Txostan bildurrez zabaldu inda, eta hor azken momentun ezkerrez jarri behar aukidu. Eta aukerako etorre zaio hieraiz luze bota dut, eta hor airez saiatu dan arren ezkerrez. Ez du ondo sartu eskun pelotak adoi, eta beste tantu bat hierantzako, 13garrena, esan behar da. Batetik 13a zuzenia jondala, hiera bere jokalde ginez eta utxeite bate gabe, konfiantza gehiokin, eta Maili pixkat partzidutik atea eta beste sake hoi ez du erantzutek euki, eta 14garrena hierantzako. Bestetan alde bat Mailintzat. Ez da beak nahi bezala pelotan hierak motzo luze eraiten nahi zaio, eta hor ezin du guain arte aukerako pelota asko igartu Mailike, baino aukerako eukidunene txapapea juntzaizko, eta hor pixkat konfiantza pixkat galduta dabil, eta hor eraginkortasun handi jauekin hiera. Justu txapagainen ekarri atzea hierak, aukeran atzea Mailik, sotamanaz hierak jaso, atzea Mailik. Luze hierak atzea, Mailik aukeran atzea, beste hierak bazartuz, Mailik ezkerrez ondo atzatuz, zein baino zein lautardeko arrastu ondo bilatuz atzeaka, luze da bilkile pelota. Arro Mailik. Bixi atzea, gaintxua zabaldu, eta hor beste aukera bat zabalien Mailik. Gaintxo hori zabaldu du hierak, baina ondo iritsi da Maili pelotaka da horta, baina beste tantu bat hor erasuen dejada horrekin. Bukau nahi izen du zabalien, baina nahiz da frontixen ona izen, zabaleko arrastuen kanpo juntzaio, beste erasoko utxeite bat, eta 15garrena hierantzako. 14 tanto segidan inditu hierak, eta hor 5garrengo tantoi lortu ezinik momentuz Maili. Eskubiz erantzun dio, txapagainan jarri du hierak ebai, atzea Mailik, hierak ekarri, zabalea Mailik, sotamanoz ez, eta iritsi hor airez luze jarri duen pelotaka da horta zabalien Mailik, erasuen guain bai, zabalea pelotaka da ona, eta 5garrena Mailintzako bertzun tanto hau konfiantza pixkat hartzeko, saketik hasteko
beste tantu bat miniten hasti zaion. Eta ja, takadatxo lortzeko aukera duen. 15-5. Momentu honetan hieran alde, eta sakia Magik izango. Hortxe Magik sakea. Mozmozin azpitik, eta sake ona indartsu azpitik. Eman da zijoan pelotaka doi, eta ezin izin du horrezkerrez jaso hierak. Sake ona, eta hor sakatzaile ona da Magik, oso ondo moldatzean da mina hundi eiteu, eta ia takadatxo eitiko aukera duen berreze partidun sartuz eta konfiantza hartuz. Berrez esakea Magik. Hau luzegue, ezkertu zaure, ekarri hierak, aukera zabaletik Magik moztu, ondo gurutzutatukoa, ekarri hierak, beste aukera bat. Haure ondo gurutzauta, luzego, zabaldu hierak, eta hau bai, kasik defensatik erasoa pasadat, atzakaz etorrela ezkerrez. Zabaldu egin du, eta txapa gainean jarri du pelotaka da azkarra, eta naiz da Magik hortzon harrapau egin du, eta ez da reazkean hotzeko aukeraik ez du izen. Eta takadatxa bi tantotxo horiek egin ditu Magik, baina ezin izen du takadatxako luzatu gehiago, beste tantu bat hieran eskutik. Eta 16garrena, hierantzako. Beste sake bat, baztartu, esku bizkartzeko aukera dukiru, luze. Magik luze. Baztartu hierak hau, ekarri Magik arro-arro, aukeran hierak lauterditik, luze. Zabaldu, hor moz, jeistea junda pelota hoi Magik. Ia, lauterdin hankazitula moztu zeo jeistea junda, baina urruti zeon da hor, ba hoxe. Azkenin atzeti di joanen eraina izitea nahi eta ezina. Beste tantu bat, hierantzako. Jaso Magik, sake hoi aukera dejada eta hor bai hierak ondo asmotoko dejada txapa gainean justu izan da hoi ondo botatako eta Magik oso urrutitzen, irutik atzea zituen hankak eta dejada oso ona izan da ezin izen du. Ez errein, 18garrena hierantzako, ikustea partidu hontan lehentxe hausi dela, partidu aurrenekoan baino, asmatzen gehiago hiera defensan bikain eta defensatik erasoa pasadanetan asma hoin du hierak eta Magik berriz erasuan hoxe, ez du asmau utxeite gehiago izan ditu eta hor juntzaio alde handile lortuz hiera eta oain lautentun faltan hierak 18-6 irabazten. Eta hor bai asmau du Magik pelotaka doi asko jaitsi du txapa gainean bizi-biziata zaio eta naizta jundan hiera hor. Ez dakit jasotzea bakarreko berriz bi paretan bila jundan, ni uste eskumuturrekin jodula. 7garrena Magientzako. 7-18, Magientzako sakie. Eta berriz saketik eraite jon, leheno izan du
lehengo tantotxo horietan saketik lortu ditu, eta ia, berriz aukera dauke lortzek. Motz haue, eskubiz jarri da aiera, Magi, atzetik aurrea, luze, erantzun, beste hainbeste baztartuz, eskubiz jarri da Magi, ezkerrez, hierak baztartutako pelota Zabalea, Magi jau, bildu, beste aukera dejada txokuen, eta Magi behartuta iritsi da eta hor naizta jaso dun txapa jodu, beste txapa bat, ja baitu 5 bat gutxinez, eta hor, defentsan oaine bikain hierak behartu indu Zabalien Magi defentsatik. Erasoa pasaz eta hurrengo pelotaka da dejada hori txokuen inez. 19. Sake aiera baztartuta eman da zeo, eman da zihuen aurratu inda pixkatz Magi hor, eta goiko posturu hartatik saiatu da ematen sake hori, baina ez du aukera esku ondo sartzeko, eta beste sake bat hieran aldetik, 20. eta errez aida hiera gauzak oso ondo inez. Eskubiz jarri da, ekarri Magik, hierak luze gurutzatuz, ekarri Magik ezkerrez, aukera hierak atzea. Luze bi pilotarik, baztartuen zaio, baina ekarri, ezkerrez hierak txokoa, aukera Magik luze, ona da lautardien, ekarri hierak aukerako Magik, boti goleaz, hierai eskura boteio, bastart, erasoa junda horre Magik ezkertzier horrekin, baino txapapea juntzaio eskun. Earki sartu zaio, baino ez da txapa gainen jarri. Eta 21. Hierantzako, 21 eta 7 hieran alde, eta beste etenaldi bat partidun bukaera iritsita ja hierak bere aldetik, eta Magi hoxe reakzio handi bat berko luke guain tantu baten faltan hierak partidu hau aurre atatzeko. Hasieran partidu gogor bat espero genuen parekatu gaua, baina ikusi da hiera bere lana oso ondo inez, erasuan mininez eta defensan oso ondo inez aukeratan gehiago asmau dula, eta Magik berriz defensan naiz da ondo aidan erasuen izan du akatsik gaundina, hortxe txapagain horta jau ezindako pelota asko izan ditulako, txapag eta txapapiek izan ditulako, eta utxeite horiekin eta beste beak asmautako horiekin, 21. Hierak azkenengo sakie hierantzako, pasaik ezien, eta beste sake bat, baztartuta, ekarri Magik, aukeran hierak, luze, Magik, ekarri, luze bizibilek, Zabalea, eta ez guain gontan Zabale erasuen dejada horta, dejada bota du hierak, eta hor, ja, txapapea juntzaio. Ematezuna jau bertzula, baina ez da berraina indarrak ikun. Eta txapapea junda. Bueno, 8. tantua Magientzako, behan pelota hartu du, eta guantxe, takada ondile berko luke partidu buelta emateko, baina, bueno, nik ustete tantotxo batzuk lortuko baliture, behan purukin
gusto gelditzeko berko lukera baitzet. Sake txarra, atzea luze, ekarri jerak, bai aila da, eta hor motx geldiu zaio Mailiri. Indar gutxikitzi joan da txapa gainera leutako pelotaik txarrak izetei eta Labriten are txarra uste baino motzo gelditzei askotan. Eta hor, Mailik ezin izen du txapa gainen jarri eta bigarrena hierantzako. Eta uste baino alde handiagoekin irabazi du Iturriagak. Lanak oso ondo egin da eta ze sentsazioekin bukatu duten bakoitzak oain kontako izkigue, elkarrizketetan. Nik uste Mailik bere partidekin ez da oso gustua geldi bizengo, baina ze kontatzea iguen. Eta partidu hau hierak irabazita, urrungo asteko bigarren finalerdiako protagonistak, jada badazkiu, han hemen diburu izango du aurkari Iturriagak eta bi partiduak. Erabakita, protagonistak zer di joen. Zorionak gira. Eskerrik asko. Partidua zeure aldetik oso ondo egin da ez, bukatzen asmo duzu eta defentsan tokau zezunien bikain jardun duzu. Nik uste nire aldetik pozik ez, egia da. Manekila surritza tokatuko zela. Batez esaken beldurren euken errestoan ez, eta horre sartu izki pare bat. Nahiko ezker motza dauket hori badakit, hortan hobetu beharra dauket, eta entrenamentu pare bat sartzeko aukera dauket, eta hortan haitu naiz ez. Eta nik uste nire aldetik ongi, eta Mailik nik uste hor gero bukatzeko eukiditiotenetan hor txe indola ez, eta horrek kriston arnasa eman ditela. Hoi da, saki hartzeunen Mailik mina hundile egiteo normalien, eta hortxe zu geixo asmo duzu, beak asmo ez du noietan zeuretzako izan dira tanto horiek, eta saki zeure alde izan duzu, eta horrekin eukidezu aukera min gehiago egiteko. Nik uste defentsan egon ikusen naizela ez, horre defendituret zaie batzukin ditot, lela eraman ez, eta behintzat behartu bat gehiago jotzea, eta bat gehiago hartzun hortan faiatzen zuen ez, geixoa ajustatu behar hortan, eta eskerrak ez, sekuleko beroa dago esan, eta larri nintzen ez, bero haundie sumatzen da, eta arnasaki nahiko jiztu. Gaurko partiduk ementzat konfiantzakin ikusiko zea, atorren urrastien finalerdi hoi hanen kontra izango zu, azken aldin asko ikusi duan lautardien, eta ondo moldatzen nahi den garaile da, eta ze ikustezu, ze mozko partidu ikustezu? Zai ez, gaina aurrekoan ikusen usakatzen ere osongi dela, eta sakek ere osongi sartzen jozker baretan, eta gero asko luzatzen dore pilota, eta bukatzen badaki ez, oituga dau lauterdin, egi esan eretzat gorra da urte asko nemakizkin ez, lauterdira atera gabe, eta beste erritmo bat, beste joko mota bat da eta kostaiten da ez, eta nik nire iketen gaur bezala alba da, eta ze ateatzen den. Zorionak gaurko aldetik, eta hurrengo hastien holaxe moldatzen. Bale, eskerrik asko. Maili, ezin izin da gaurko hontan, bakiu lauterdin oso ondo moldatzen zehala, eta min handi jezu oso ondo moldatzea partidu gortu ezkeo gaina, normalien. Oandik eta hobeto moldatzea, baina gaurko hontan areri joak defensan ondo ibili zaizu, eta zeuk asmatzen geixo pailau duzu. Nekin hasieratik lauterren bakite asko jokatzen dela, baina bakin jerak asko jokatuko zela, ze asko jokatzen dau. Eta hasieratik banekin saketik hasita partido gorra izango zela. Eta saketik nik uste dute tanto batzuk lortu dutela, baina gero meritu eman jera gaur kristonetako partida egin dau. Esan defentsan bai atakian asko asmatu, eta gero nik igual bukaran asmatzea neukanean gehienak kanpora gungatela hobera eta horre faiago dutela nik uste du gehien bat. Hoxek uste du ez, hortxek bukatzeko hortan konfiantza gutxixea marrekin akaso, utxaite horien eragine da, eta atzetik markagailun difentzi horrekin gehiago guendiken.
Bai, hori esan dozuna, bukatzeak orduan igual gaur ez dut asmatu, konfiantza puntu bat hor bukaran, igual geixei arriesgau dut, ez neban arriesgabia asko, eta bueno, bera jungat, eta bueno, eman zorenak hierai, eta hurrengo partian pentsatzen. Bueno, beste aukera lauterdiko hau aurtengo bukau dezu, baina bueno, beste aukera hor dago Binakako honek, aurreko partidua irabazi eta asteburu hontan berriz konfiantza hori berreskuratzeko eta ia zemoz ikusten zaitun. Bai, hori gandan beste partidua, Binaka, eta berre zela joaten den konfiantzakin, baina bai, haber zaguten den. Venga ba. Bai, eskerrik asko. Bueno, gaurko jaialdia hemen izan dugu, bi partidu hasiera bikainekin izan ditu, aurreneko partiduen pelea gaixo honda, baina sakik eraine eukidu baita, eta bigarren hontan, geixo asmauta aierak Iturriagak gehiago asmaudu, eta maileri, uste baino erresago irabazi ditu, utxeite geixo izan dulako mailik baita, eta hurrengo jaialdia larun baten izango dugu, Binakako txapelketa, San Fermineko txapelketakin, olatzen izango gehan, Nafarroan, Ruiz de Infante eta Arrastia izango de alde batetik, eta bestaldetik Oskoz eta Perez, zemuzko partida eskaintzen digun, eta iganden berriz Eulatetik zuzenen izango geha, Maili Barrokal eta Maite Ruiz de Larramendik etxien, Mujikak aukera izango berritarran aurrien partidoi jokatzeko, eta aurka zein dira? Bueno, Binakako bi jaialdiar asteburu hontan, eta gustu baduzu YouTubez hemen izango da berrize, atxaldeko 6etan larun batean eta 6 erditan igandean. Atxaldeon.